Kaixo denoi berriro. Orain ikusiko duguna da nola gehitu berri bat gure web orrian Flickr-eko argazkiak sartuz edo Flickr-eko bideoak gure albunean daukaguna. Beste bideo tutoriala ikusi baldin baduzue, han esplikatu dizuet nola igo argazkiak Flickr-ea. Gure kasuan, bakoitza sartuko da bere hitza eta bere gakoarekin web orrira. Hemen ez dut egingo hori, publiko izango delako eta ez dutelako inor ikustean nahi nire pasahitzak eta gauza hauek. Behin, sartu garenean, ja gure izenarekin, web orrira, hemen berrietan daukazue gehitu berria urnietan. Guk urnietan gehitu nahi dugu, beraz horre egingo dugu klik, eta jartze dugu edukinak, estruktura berriak. Aukeratuko dugu. Kasu honetan, hasi aurretik, pixka mugituko dute uste ditzen denok ikusteko, pantailak ez dira izergatikan, horren ikuste dugu denok. Hasi aurretik lehenengo gauzak gogoratu behar duguna da, baimenak. Erderaz badukazue, permisos jarriko dizue, eta baimenetan beti gogoratu behar dugu edonor jartzea. Bestela, guk ikusiko dugu berria, baina beste jende guztiek ez. Eta hemen, edonor. Eta, kategorizazioa ere egin beharko dugu. Kategorizazioa da, esateko, zertarako diren argazki hauek, ze gelatakoak, ze urtetakoak, kasu honetan argazkiak jarriko ditut nik, beraz jarriko dut, fotos txoko. Ze aukeratuko dut? Nire kasuan, aurtengo argazkiak dira, kursu honetakoak dira, eta, hezkuntza eskaintzaren barruan, argazkiak aukeratutakoak nik dira, bat urtekoak. Bai, beraz, honekin ja jarrita daukagu. Bai ikasturtea eta bai urtea. Noski, ikasturtea aurten balioko digu eta bakoitzak aukeratuko duzue ze mailatakoak zareten edo non dago zaudeten zure argazkia nongoa diren. Orduan gogoratu beti, baimenak eta kategorizazioa. Eta behin hori eginda, hasiko gara edukiekin. Tituloa beharrezkoa jartzen digu dela. Titulo hau ez da ikusiko dutenak web horria bisitatzen dutenak, baizik eta guk jakiteko. Jarriko dugu, berria, markatu, eta beti jarrian egon behar du, gidoi baju hau erabiliko dugu. Eta ni jarriko dut, bat urte, gidoia, eta udazkena. Titulo, kasu honetan ni euskaraz nago egiten. Beraz, lehenengo hau euskaraz idatziko dut. Jarriko dut, urte beteko gela, udazkena ospatzen. Eta lokalizagarria jarriko dut. Fetxa, berez ez da beharrezkoa jartzea, baina bueno, jake egiten gauden, jarriko dugu, 2014ko, azaroaren 28a gaur dala. Eta lokalizagarria. Gero ditugun subtitulo, imagen pekeina, hauek denak, ez egin kaso. Azkarri gotzeko gauzak, zetik antena badako emakiguten boraz justu gabiltzala, jungo gara kontenidora. Dela leku handiena idazteko daukaguna. Hemen ja bakoitzak erabiliko du bere poesia. Gero eta gehiago idatzi, ba gero eta gehiago azalduko da, edo zerbait berezia egin baldin badezue oso berezia, agian nahi dezue kontatu, gurasok ere ikusteko zer egin dezuen. Nire kasun argazki batzuk dira, beraz, ez te gauza gehiago jarriko, gaina proba bada. Eta behin idatzi dudan eri nahi dudana, hemen jadugu jartzia argazkiak. Nola egiten dugu hori? Lehen, beste tutorialean, igo ditut argazki batzuk Flickr-era. Orduan, egiko dut Flickr, hau da lehen oireki dudan berdina da, ez den mugitu zerrez, beste tutorialean hona iritsi gara. Eta batzuk edukitze duzu arazoa argazki album batetikan bestera salto egite dula. Hori ez pasatzeko, eduki beharko genuke guk hemen dena ordenaduta album ezberdinetan. Eta sartuko naiz hoietako batean. Kasu honetan bakarra daukat, orduan karo, berdin izango dira, baino funtzionatuko dugu, eh? Sartuko gera, kasu honetan, album honetara. Eta hemen dauzkagu, Flickr-ean dauden argazkiak. Aukeratuko dut, lehenengoa, bat aukeratzeagatik.
Gogoratu, algunaren barruan gaudela, eh? Algunen sartu gara, eta argazki bat aukeratu dugu. Eta argazki honen barruan, marrazkitxo batzu dauzkagu hemen, eta daukagu, hemen beran eskubik aldean ikusiko dezu, eh? Mugitzen nago arratoia, dago gezi bat. Gogoratu gezi honek esan nahi duela argazki hau norabaitera bidaltzeko dala, norabaitera eraman nahi degula. Orduan, geziari klik eginez, atzatzen zaigu, iframe izena duen letratxo batzuk, bai? Orduan, hori kopiatuko dugu. Eskubiko botoia, kopiar dugu egitea, edo Ctrl-C, bi aukerak balioko legukete. Orduan, hau ja hartu dugu, egin dugu kopiar hau. Eta berriro joango gera, presentazioan de Mariako web horrira. Hemen, pegatu aurretik, gogoratu jartze dizuela hemen letren gainean HTML iturburua. Horri klik bat egin, eta zatuko zezkigu gauza hauek gehiagoentzako oso raroa direnak, eta hemen egingo dugu pegar. Eta jartze dugu iframe, bla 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 bla, gauza bat oso luzea guretzako. Zer egingo dugu hemen? Berriro, ja pegatu dugunean, berriro HTML eman. Eta ikusiko duzu, eh? Iframe bat jarriko dizuela, ja ez dira letrak, baiztik eta iframe. Hau nahiko txikia da, nahi baldin badegu handiagoa egin, berriro joaten gara HTML-era, hau ja aukera zuen aukera uste dut hau, eh? Eta dauzkazue hemen altura 75, bueno, guazen adibidez jarriko dugu proba egiteko 250, eta zabalera 75, bat bai egingo dugu berdina, 250. Hau aukerakoa daukazu, eh? Gero notizian argaztia handiagoa edo txikiagoa ateratzeko, behin klik egitean igual jarriko direlako. Orduan berriro kenduko dut HTML hau, eta ikuste duzu ifrena desente handiagoa geratu dela. Aukera, 500 jartze baldin baduzue, asko zaundiagoa egingo da. Hori ja, berriro esan dizue, zuen aukera uste dut. Eta, lokalizagarria egingo dugu. Zer gehiago dugu egitea? Ba, kasu honetan, habilitar enlazea Twitter, beran dagoela, habilitar enlazea Facebook, gero gure beste gurasoak ere enteratzeko azaldu direla, eta behin hori egin degunean, gogoratu garrantzitsuena HTML-erekin ifrena sartzeko aukera daukazuela hemen, egingo dugu, zirriborro gisa gorde. Goikaldera joan naiz berriro, eh? Eta, behin euskaraz egin da daukatenean, hemen daukat gehitu itzulpena, ea uste didan, hoi da, eta jarriko dut erderaz. Zer egingo dugu, titulua beharrezkoa dena berdina utzi, lasai. Eta, hemen, jarriko dugu, adibidez, eh? Hau ja esan dizuet, bakoitza jarriko du nahi duena. Eta, fijatu, hemen ifrena ja hemen dagoela, ez dugu mugituko hori. Eta hemen daukagu gorde. Gogoratu gordetzea, ez badugu gordetzen alperrikako lana delako. Eman dugu gorderi. Eta, ja, euskaraz jarri dut, erderaz jarri dut, gogoratu kategorizazioa eta jarri degula eta baimenak ere sartu ditugula, beraz nik ja argitaratu egingo dut. Argitaratzean oso posible da hemen goien jartzea mensaje bat errorea bezala ematen diguna lasai egon. Hori azalduta ere ondo dagoelako. Orduan egingo dut gauza bat, irtetuko naiz, irtera sinatuko dut. Errorea emango digu eta guain egiten nagoena da ez da ikusten bideoan berriro nago sartzen gure web horrira. Baina ja ez nire identifikazioarekin, baizik eta edo nor bezala, kanpoko edo nor bezala. Eta ikuste duzu hemen eskubitan berrietan, daukagula urtebeteko gela, udazkena ospatzen. Klik bat egite diogu, dauzkagu berri guztiak, berriro sartuko gara. Eta hemen dugu, flikarek edatea darko luke, hor dago, pixkatak dago kargatzen oraindik.
Eta ikuste dezue, daukagula, berriaren izena jarri deguna, data, ez dela beharrezkoa jartzea, baina bueno, beti ere ondo dago. Eta idatzi dugun berria, gehi Flickr-eko argazkiak. Bada ez bada ere, beti begiratuko dugu, erderaz ere ondo saldu den. Da ikuste dugu berdina, daukagula tekstua idatzi duguna, tituloa eta argazkiak. Eta honekin ja berria, argazkik edo Flickr-en bideo batera egikota, edukoz denute. Eskerrik asko!